lau helburu nagusi daude. Lehenengoa, fruta eta barazkiak jaten dituzten gazte eta umeen kopurua 20%an gehitzea da. Bigarrena, gatza 20%an jeistea. Hirugarrena, azukrea ere 20%an jeistea, eta laugarrena eta azkenea, Euskadiko herritarren elikagai osasungarrien artean lan egiten duten elkarte eta ekimenen 50%ek sarean lan egitea, elkarrekin lan egitea. Proiektu honetan danak posible daukatea txikitzea, ze azkenean irekia da, eta batez ere elikaduraren arloan lan egiten duten elkarte, agente, eragile guztiek gonbidatuta dauz. Pertsonak behar ditugun nutrienteak eskuragarri izan behar ditugu. Hori lehenengo dimentsioa edo da. Bigarrena, nutriente edo elikagai hauek ondo daukaten kombinazioa ondo egon behar da, hau da, oreka polita izan behar dute, ezta? Eta oreka hori gure beharrak bete behar ditu, era batean. Eta gero, dau sintonia, ezta? Daukagun elikadura edo jaten ditugun nutrienteak sintonia batean egon behar dira gure ohiturekin, gure gustatzen zaigun bizimoduarekin, ezta? Eta hori oso garrantzitsua da.